Bueno, gure gonbidatua hemen da gurekin. Bega honegin kontuaren sortzailea, bai Instagramen, bai sare sozialetan aurkituko duzue, eta nutrizionista eta dietetikan aditua. Zein den bera, Mai Etxeberria, Donostiarra, ongi etorri. Eskerrik asko. Gutxi gora bera, lehenengo eta behin. Gaur prestatutako errezeta dena osorik zuan pentsatutakoa izan da, boniatoa edo batata, gainean nolako gazta zaporeko edo olako krema bat dauka eta dilista kurruskariak. Zer iruditzen? Koloreagatik oso udazkeneko plater egokia. Bai, hola oso goxoa kalidoa eta nik uste dut gaina boniatoa badala udazkenean eta neguan ere hartzeko eta egia esan erakartzen duen bai kolore kombinaketa eta bai testura daka. Gero dasatuko dugu. Perfecto. Bien bitarte hortan, azaldu iguzu, bega honekin zerren hor badau hitz joku bat, baina azaldu zen. Bega honekin sortu zen, nik veganismora edo elikadura eguneko vegetal batea trantsizioa eman un momentuan, izan zala karrera hasi berritan, nutrizioko karrera hasi berritan, eta garai hartan rekurso edo falta handia topatu nun sareetan, eta informazio falta, ze jendea orduna hasi zen, pixkat modan jartzen eta veganismoaren mundua, eta hori dela eta besan, euskeraz ez dago ezer, eta nik sortuko dut. Oso ongi. Eta hortaz aparte adibidez, veganismoan hasteko den pertsona bati zerra aholkatuko zenioke? Batetik pazientzia auki ezala. Ze epaitua izango da, bai ala bai. Pertsona batek bai bere buruan edo bere seme alabai edo dena delako ez, erretzea erabakitzen badu, edo ezakizer erabakitzen badu ez da zelantzan jarriko, baino veganizatea erabakitzen badu, epaitua izango da, orduan pazientzia handi auki ezala, eta gero gaur egun informazioa oso eskura daola, baitare arriskutsua da hori, ze informazio faltsua ere topatzea erresa da, baina informatu da bila, alik eta gehien irakurri dezala, topatu ditzala referentziazko divulgatzaileak, eta ez sasi nutrizionistak eta bar. Eta hori informatu da bila, zenbat eta informazio gehiago, behantzako beto. Egi kalantza. Bai. Sare sozialetan bega honegin bilatu, eta bertan, zuk, bertan zintzilikatutako errezetak aurkituko ditu, oso azkarrak eta erresak egia esan, baina hortaz aparte hausnarketak ere bai. Eta askotan gorputz normatiboen ingurukoak eta gorputzen ez normatiboen ingurukoak. Zergatik? Gaur egun nik uste gaudela gizartea dola puntu batean osasuna zentroan jartzen duna, baino benetan kezka ez dana osasuna ez. Gaur egun osasuna eta gorputz normatiboak eskutik lotuta dijoaz gizartearen begietara, eta gorputz ez normatibo bat ez da osasuntxoa kontxiratzen, eta aldiz gorputz normatiboak osasuntxu kontxiratzen dira, ala izan ez arren askotan, ez? Orduan, pixkat estigma guzti horrekin hautsi nahi bet, iruditzait oso garrantzitsua dela osasuna eta gorputz tamaina ezberdintzea batetik, ez? Eta benetan osasuna ere gorputza zaratago eta nutrizia zaratago eta dijoan zerbait dela argi guztia edo ulertarazten saiatzea bintzat. Ados, beraz, zuk gai bat aukeratzekoan, zein bidetatik joaten zara, zein da zure, tak nola esan? Denak aman komunean zeo zer dute, baina gai ezberdinak izaten dira. Bai, nik uste oso lotua, nutrizioa psikologiakin oso lotua daraman puntu batetik abiatzen naizela ez, pixkat autoestimarekin lotuta, gizartearen presio soziala, autoirudia, gure gorputzarekin daukagun erlazioa, nik uste puntu aman komuna hori dela ez, nutrizioa eta psikologiaren elkartze hori, bai. Eta gero, horra hausnarketa bat, burun oso inguratuta dauketena da gutxi gora bera, nutrizionistek daukezuen olako presioa. Hau da, nutrizionista bat, terraza batean, garagardo batez gozatzen edo patata zorro bat jaten, eta, sentitzea. Lehenengo eta behin zu armairuan bat zende bezala izkututatu nahian, eta bestetik epaitua sentitzea. Bai, nik uste orgaina epaia bikoitza dela ez, batetik norberak bere buruai jartzen dion presio hori, eredu izan behar dut eta irudi egoki bat eman behar dut, ze egokia ere zalantzan jarri daiteke, eta bestetik gizartearen begietara ez, nutrizionista batek elikadura perfektua berrirokako txen artean daramala, eta jolin nola edango du garagardo bat, edo
Eta azten zaigu nutrizionistak ere, beste lanbide guztietako pertsona bezala, pertsonak diala edo gehala, eta bizitza bat daramagula, eta elikadura perfektu bat ez dela jasangarria kasu askotan, ez? Eta gogoa baldin badakagu, garagardo bat hartzeko lagunekin gauden bitartean, hori ere zilegi dela. Hori da. Ados. Gero, programazia eta berehala hemen dudatxo bat sortu da edo argitu nahi izan da. Eta da kasu honetan platera honen inguran. Hemen boniatoa bezperatik inda Oskaiun gorde deu, gehien bat hor honako onura prebiotikoiek areagotzen omen direlako. Egia da hori? Bai, egia da. Gertatzen da boniatoakin, tuberkuloekin eta orokorrean almidoian aberatsak dian elikagai guztikin, ez? Almidoia da karbohidratoak almazenatzeko landarek daukaten unitatea edo. Orduan, almidoi hau guk jaten dugun momentuan, urdailean eta estetan, gero dolera pasatzen da, azukre gisa, glukosa gisa. Baino, gertatzen dana da, behin kozinatuta ozten uzten degunean, almidoi hori bihurtzen dela almidoi erresistente deitzen zaion, aldaketa batzuk jasaten ditula, ez? Nonbait da, almidoia bera, amilosa eta amilopektina bi sustantzia horiek osatzen dute eta proportzioak aldatzen dira. Orduan, proportzioak aldatzen dian momentuan, gertatzen dana da digerigarritasuna aldatu iten zaiola. Orduan, almidoi hau gure digestioan ezin da ondo digeritu, esan dezagun, eta pasatzen da, ia koloneraino digeritu gabe. Kolonean zer gertatzen da, bertan daudela gure mikrobiota, ez? Bakteria batzuk gure gorputzarentzako onuragarriak dianak. Eta orduan almidoi erresistente hau da, beraientzat elikagai oso egokia, onuragarriak dian bakteria horientzat. Orduan, hori da, elikagai prebiotiko bat da, eta da, bakteria probiotiko horientzat elikagaia, eta orduan gure osasuna hobetuko da. Dastatzea bestek etzei falta ez da. Hori da. Venga, hasiko gea. Beldurri gabe, eta lotxari gabe. Bueno, dana batea. Bai, zigorren alderare izan da azala jaten den, ez nik azala adibidez basai estu itxet, besterik gabe. Prebiotiko guztik almidoi honetan daudenez, azala eta zuntza. Udazken hauan. Edo ez. Era bat.